Bueno, iruditzen zait orain arpegi hobea daukazula, nego tentsioak eta nola baitere usatuta. Bueno, partida bera, nola sentitu zara, nola joan da. Bueno, nahiko hotza siga, ez? Uste danok hori tensioepeko partidue, askotan ez ditu jokatzen olakok, eta bueno, nik uste jokinek koskilak erki bilo dizkiala zabala alde hortan, ez? Gero, eman digu atzea, kastigo du Martija, eta bueno, pixkate jokun sartzen hasiga, konfiantza pixkate hartu dugu, eta hobeto. Eta bukatzeko, zure ibilbidea bukatzeko, erragotera, pilota, gidoilaria portatu da gaur ere. Bai, bueno, guztua ez, egizan joginek igual emango zon hori, baina detaile politi eukido, ez saiatzen. Bueno, guztua ez, indako partidukin, eukitako bukarakin, eta bueno, baina mendigan aurrea bizi berrekin gozatzea. Bueno, gaurko arratsalde honek irudia asko utzi dizkigu, bat behintzat, niretzat, eta partidua joko antzela, unkituna, izango dizut, hogeita bat garrentantu egin, azken sakea, jotzera joan zarenean, atan irugarrena, eta pilotaleko azutik. Bueno, nik nahiko alan man euken, ez, buena egin saken, oixen euken burun, ez, otetu antxe bote gaizki ingo, eta bueno, suerte ze ondo junda, momentu politia izan da, geroko are bai, ez, uste dut, afronto edanak hau dala hor, egizan oso guztu egon naiz, tensio pixka pasau deu, baina, bueno, ja pasatu da, gozatu deu, eta guztua. Aipatu duzu, hitza hartu duzunean, mikro hartu duzunean, bueno, gaur ez dela, egunik egokina beharroa da, lasai hitz egiteko, baina txapela, unai laso jantzi dizun, txapela horrekin geratzen zarela, behar badak gustukoen, hori hartu duzula. Goizan marretorri da igual, ez? Baina, bueno, bestalde batetik, netza gore da pelotari guzti gorratzen egon, atano irugarren abeteta eotea, eta, bueno, bahitz batzuk esatea, orduan, bueno, ni usteten mendigan aurrea balore gehi emango diola horri, eta momentu hortaz, geroxo igual gozatuko deula. Irabazitako iruretatik, zen izan da, bereziena? Bueno, berezina igual aurreneko, ez? Ino gezusten, irazin duen hortan, baina, bueno, balorik haundina, bigarrenakin, ez? Bigarren buruzburuko horrekin, ez? Aurreneko ere balore horrekin emanion, eta horrekin txegatzen naiz, ez? Irutatik berezina, zaie da. Beinatekin irabazteare netzako gore bada, eta hau ez izatea bakarrik, ez? Irabazten duzuna, beste bikote batekin irabaztea, eta bueno, egizan hiruetan ikeragarri gozatu. Eta partidaren bat, neurketaren bat, buruan iltzatu da geratu eltzaizu? Bueno, on batzuk, txarrak asko, baina, nola partidu bat esatekotan hau izango nizuko, bentsen. Kontrario txarren bat? Neure burue, o kontra nahi zanen danak, di txarrak. Bueno, Iker, eta bukatzen azteko, azte honetan, zan diguzu, batez ere 8 urte hauetan, egin duzun bidearekin, ezagutu duzun jendearekin, horrekin geratzen zarela. Dudik gabe, ez, azkenen hau, pasoko zeo zer da, azkenen lan bat da baita, eta, mendigan aurrea bizi asko dago, ez, harreman eharrak ditut, asko gozaude, nik uste nire bizitzako ikasketa eharra izan dela, eta etapa hoia bukatzen da, eta beste bat hasiko da. Bueno, mendik aurrera, heldulekuak badituzu, bat edo pare bat bintzat bai, ze proiektu, orain ze egin behar duzu, epe labur, ertanera buruan zerbait balduzu. Ez, oendikan ez dauket garbi, ez, aurrena bizkat eskansa, 8 urte hauetan gorputzi eta deze belaunei egur desente eman diot, eta oantxe bertan, familiekin gozau, alabakin egon, eta egunek behakin pasau, eta, hemendik ari joate pare batea do, ikusiko dugu, ez, nola replantatzen duen bizia. Hori da, eta gaur hemen pilotari kuadrilla honekin afaltzera. Gaur gozatzea. Ederkio Iker, honin dizuela, eskerrik asko, urte hauetan, gaur ondoan ibil bide honetan, lagun izan zarelako, eta hemendik aurrera, pilota zale guztien izenean ez dakit, baina asko gure bitartez ere, hori izan digute, sorte hon, eta pehon deiala. Eskerrik asko.